Trintxerpe arraun elkarteko arraunlaria gera, eta neske bakarrik osaturiko traineru bat osatu dugu, veteranen ligan parte hartzeko. Bai, eta, bueno, hasi ginean, ja, ekainean egingo du urtebete, eta iraietik aurrea, ja, hasi ginean pixkat uretara juten, eta, bueno, hementxe gaude. Oraindikan 38 emakume, kirolian, eta pozik. Bera izan zen guztia hasi zena, arraunean egin nahi zuen, eta emakume talde baten aritu nahi zuela argi zeukan. Eta ahoz hasi zen, ondokoak xixatzen, pixat galdetzen, ean hor animatuko litzake, emakume talde bat osatzen zuen, eta lortu du. Bai, egia esan, asteburu batean izan zen bonbazo bat, ez dakit, 2 egunetan edo, ez dakitzen bat emakume behuden, baina igual 30. Hori izena ematen, talde handi bat osatu zen, eta gero ja hortikan pixkanaka, ea helbururekin, eta hasi ginen animatzen, baietz, azkenean uretara baietz, ligan parte hartzea baietz, berotzen hasi zen eta hemen gaude. Ausarta batzuk, egia esan, erresa ez da. Bueno, argi dago, asteburu baten ahoz-aho bakarrik galdetzen ingurukoei 50 emakume baino gehiago elkartu ginen, baiezkoa eman genuen hortan, eta beste mugimendu batzuekin ikusita ez beharra egon, eta zen nahia dagoen, emakume kirola egin nahi dugu, eta emakumeen artean elkartu nahi dugu, eta ez da elkartzori kirola elkarrekin egin, eta gure komunitate hau sortu, elkar bizitza asko egiten dugu, arrauna egin bai, baina ondoren ere bai, elkartu egiten gera, eta pixka bat gure behar hori ere, gauza askoren isla da, ez? Guk hori egin nahi izatea, esan nahi du behar hori daukagula guk ere, eta ez daukagula errez hori asetzeko. Guk orain momentu honetan itxita dakagu zaila da inbeste jende koordinatzea, espazio aldetik ere bai ez dakagu espazio askorik, trainera bakar bat dakagu, eta gainera prestatutakoa. Baina, bueno, bai animatuko genuke edozein taldeetan, arraun taldeetan, veteranoen taldeak, emakumezkoen, veteranoen taldeak sortzea. De hecho, egon gehan jetxieretan eta jende askok animatu gaitu, ezta? Harrera oso ona, asko animatzen, eta gero hori esan nahi duela ez, guk naiz eta etxetik kanpo lan egin, etxean lan egin, familia eduki zaintzak bai goiti bai bekoak, dauzkagu gauza asko, eta hemen elkartzen gera askotan, elkarrekin arraun egitea, elkarrekin entrenatzea, eta ez, adin bat bete izan eta karga asko kitza, ez du esan nahi kirolik egin ezin dezakegunik, orduan hor bai animatzen dugu, ez, jendea elkartu eta kirola egitea. Gainera ez da kirol erresa, hau, baino hala ere, nik uste hori da. Argi dago guk emakumeen trainerua osatu dugula, beste klub batzuentzako ere ideia ona izan dela, eta aurrera pauso bat eman nahi dutela eta ere emakume veteranoen trainerua osatu. Mehan egia da hori aurrera eman alizateko, instalakuntza batzuk behar direla eta baliabide batzuk behar direla, eta gure kasuan ez daukagu egoera ona, zentzu hortan, gure instalazio eraikinarekin, eta ez dakigu zer pasa daiteken gurekin hemen epe laburrean. Hemen da biltza batzuk bilerakin, eta baina gu gure aldetik handena jartzen ari gera, materiala daukagunarekin entrenatzen eta prestatzen, baina bai behar degula nun entrenatuko kalku bat eta nun gorde gure material guztia.